Aurten ere, aurreko urtetan bezala, azarako 25 dela eta Tolosako udalak suerte asko dakagu mugarik gabeko talde batekin, ONG batekin lan egiteagatik eta gehien bat urtero beraiek zine ziklo bat proposatzen digutelako, gure leidorrera ekartzen digutelako, batetik mugarik gabe dela Euskal Herri mailan ezagutzen dugun ONG-etariko bat, eta bat esaten du, zati beste batzuk ere izango dira, baina oso gutxi dira genero perspektiba edo feminismoa edo emakumeen gaia era sakon eta serio jorratzen dituzten ONG horietako bat da mugarik gabe, eta ziklo hau horren erakusle da, ez? Azken finean, hauek munduan zehar, leku ezberdinetatik mugitzen dira, eta beti lan egiten dituzten egitasmoetan, eta niri hori oso importante iruditzen zait, genero perspektiba kontuan daukate, eta gainera oso lan potentea egiten dute, bai Euskal Herri mailan proiektu ezberdinen eskutikan, emakumeekin lan oso potenteak egiten dituzte, eta indarkeriaren inguruko hausnarketa oso sakona sustatzen dute. Azken batean hau da 5. urtea jadanik egiten degula Tolosan zinema ziklo sozial hau, eta 5 urte eman ditugu horren seinale da ondo funtzionatu dela, ez? Azken batean Tolosan beti oso harrera ona inun baino bea esango genukenik izan duela zinema sozial emanaldiek, eta aurten konkretuki beste urte batzuetan herri indigenen gaia landu dugun bezala adibidez, aurten indarkeria matxisten gaia da zinemaldi sozial honen ardatza. Kanpaina honen izena da Enfrentamos todas las violencias machistas, patriarkaturik gabe deno jabe, 5 urteko iraupena duen kanpaina da, aurten hasi dugu. Hau guztia nola ez, egin dugu eta egingo dugu Euskal Herriko mugimendu feministarekin batera lan eginez, ez? Eta guk mugarik gaben batez ere arrazoien gainean lan egin nahi dugu, ez? Ikusteko lehen esan dudala indarkeria mota desberdin asko daudela, eta horiek eman nahi ditugu ezagutzera. Azken batean beste indarkeria hainbeste ikusten ez diren eta hain ezagunak ez diren indarkeria mota horiek, azken batean baita ere emakumeen giza eskubideen bortxaketa suposatzen dutelako, eta azken batean bizigiren sistema patriarkal honen biziraupena bermatzen dutelako. Leidor aretoan 7 herritan izango dira emanaldi guztiak, hasiko dira hurrengo asteartean, azarorako 22, eta 3 filma egongo dira ikusgai, ez? Lehenengoa ¿Por qué son importantes las mujeres? Mexikoko filma bada, ondoren El cuerpo de las mujeres, Italiakoa, eta azkenengo dokumentala asteartekoa izango da Pantojismo. Hurrengo egunean, azaroen 29an, beste 2 filma. 20 años, Kubako animazio filma bat izango da, eta azkenik martxan dokumentala mugarik gabek mugimendu feministarekin batera egindako dokumental laburtxo bat. Bi hauek laburrak dira, orduan azaroen 29an bereziki ondoren eztabaidarako tartetxo bat irekiko dugu. Esatea bakarrik, filma hauen aurretikan egongo dela proiektatuko diela spot sozial batzuk,